zubi gainera konten goitu ginen ekua. Ez aldu hartu berso eskolako jantzuna eta nibela. Gure eredu izan zirenek aietarregin gaituztela. Agertu gara bixi-bixi, gaur Silbeira ez da iritsi. ta Julen beratarra delako ez dio gutzi. Ez tiketzuela eginen, Justerik anetzela hemen, Manolo Eskapo jubilatuen elkartera xuxen. Laiduitu eta kastina zialdo parean. Fundamenturik ez den etxean astuan potruak eltzean. Berso zale petoa prudentziok badu bersolarian planta. Bertzik bezala ez etzerrantzun zagola bastante marranta. Julian Txozen alternatiba, nahiko zuela baina tira. Motoko rueda pintxatu eta konpontzen ari da. Ekin egarro Alaitz López, Berso eskolakoak berez, Minolo txati xamar direta erran digute ez. Azkenean hiruak, eskolako buruak, beraz imaginatu gure helburuak. Gure estiloak, irriparra ahoan, gaur Bizkaita